eskerrik asko antolatzaileei eta parte hartzaile guztiei. Sentitzen naiz aldi berean familian, aurpegi ia gehienak ezagunak ditudalako, eta aldi berean, ardura batekin, uste dute hemen zaudetenok hemen esango ditugun gauzetaz asko dakizuela, eta ikusten dut jendean baino jantziagoa dena ere hemen esango ditudan gauza jakin batzuetan, eta orduan, uste dut ardura handia dela, momentu interesgarrian gaudela, eta hortik egin nahi nuke nire hitzalditxoa, ez da? Pentsatu dut lo hartzen ari ote ginen, hain leku itxian ja hirugarren hitzaldia gainera tonu gertuko honetan, eta pentsatu dut zerbait unibertsitatean banego jaiki egingo nitzateke paperak hartu hor jarri edo arbela zikindu edo zerbait arreta pixka pizteko, baina hemen ez zaigu tokatzen horrelakorik, eskerrak kik etorri dan beste tonu batekin, ea laguntzen digun horrek pixkat arreta jarri eta goiz eta arratsalde densitate handiko hauek ondo eramaten, ez? Kokapenaz gutxi hitz egingo dut, normalean hortik hastea gustatzen zait edozein interbentzio edozein gauzatan. Hala ere kokapena neurri handi batean Mikelek eman du, nik bakarrik gauza labur bat justifikatzeko titulua, ez da? Aitza gorri, ez da? Lan eremuan Euskararen aitza gorri zergatik titulatu dugun horrela. Uste dut kokatu behar dugula behin da berriz, eta hori behar bada hemengo entzulei egitea pixka soberan egon liteke, baina gure belaunaldi berriei, gure seme-alabei, gure ikasleei, oro har euskalgintzaren inguruko eragileei, gure politikariei, behin da berriz gogorarazi behar diegula nondik gatozen, ze ibilbide egiten ari garen, nun gauden hor kokatu ahal izateko hurrengo garabideak nondik gidatu, ez da? Eta hemen ikusten beste hitzaldi eta kikek epatu dituen hitzaldietan, eta hori gehiago garatu izan dut, eta hemen bizpahiru minutu bakarri dagozkit, ez da? Nondik gatozen, ez da? Kokatu gaitzezen Euskararen biziberritze moderno edo garaikidearen ibilbide horretan, 50-60 urte, eta guzti honek amets gidari bat izan du, ez da? Amets gidari hori izendatu dezakegu aurretik Euskal Pizkundean Lizardik bota zituen hitz batzukin, ez da? Baina nik hizkuntza larrekoa nahi haunat ere noranaikoa, ez? Hizkuntza larrekoa genuen, eta noranaikoa nahi genuen, hau da, funtzio guztiak betetzeko, gizartearen funtzio guztiak betetzeko hizkuntza nahi genuen, eta gure gurasoek amestu zuten, beren intuizio eder eta behar bada labainkor hartan, amestu zuten guk gure bizitzako funtzio guztiak, formalak ez formalak, hezkuntzazkoak, lanekoak eta jakintzazkoak, euskaraz beteko genituela eta horretarako formatu nahi gintuztela, ez? Eta hor sortzen da ikastolak sortzeko intuizio eta praktika genial ura. Eta gero, nolabait esan da gero, eta gure 60 urteko zuhaitza loratu zaigu edo hasi zaigu, esan ezagun, hainbat garabiderekin, ez da? Esan dute korpusa, eta hemen dauzkagu korpusaren eragileak, hezkuntza, hemen dauzkagu hezkuntzaren eragileak gehiagiez, edabideak, kulturgintza, eta gero beste hainbat adar sortu zaizkio gure zuhaixka honi. Gauzatxo bat, gero esango dituan gauza batzuk ulertzeko, gure historia hau ulertzeko oso interesgarria da ikustea, zuhaitza marrazten dugunean, zuhaitzaren, adarren, hazkuntzaren lehen 20-30 urteak erakunde publikoen laguntza sendorik gabe egin ziela. Praktikamente estaturik gabe, diru laguntzarik gabe edo oso gutxirekin, eta nolabait gizarte zibil antolatua izan zela, guk gaur egun hasi nahian ari garen zuhaitz honen adarrak sortu zituenak kasu gehienetan, ez da? Kulturgintzan, korpusean, hezkuntzan, helduen alfabetatzean eta beste hainbatetan, ez? Edabideetan. Horrek ematen digu gure buruari begiratzeko angelu bat, eta da hiztun komunitate gutxi izango dira munduan
bai azken 60 urtetan horrelako ibilbidea egin dutenak, eta bereziki ibilbide horretan gizarte zibil antolatuaren papera hain funtsezko izan zaien hiztun komunitateak apenas dauden munduan. Eta guk gure buruaren irakurketa egiten badugu, irakurketa instituzional konplexua egin behar dugu. Instituzioak dira, instituzio publikoak, eta instituzioak dira, publikoak ez diren erakundeak ere. Eta euskara zerbait baldin bada, bai, bi hoien arteko lan banaketari esker izan da. Eta, atal honekin bukatzeko, metafora asko erabili litezke, momentu entako abagunea azaltzeko, metafora, simplegi bat, urbia eta aizkorriren artekoa da, arantzazu eta aizkorriren artekoa, arantzazuzik abiatu ginen duela 50-60 urte, eta, aizkorria amesten genuen, eta behar bada momentu honetan urbiako lainopean gaude, ez da? Horrek esan nahi du, igoera meritu handiko bat egin dugula, igo zaretenok, badakizue, arantzazutik urbiara, igoera ederra dagoela, eta, lainopea, aipatzen dut, nik uste, hainbat estrategia, hainbat nora ez baditugulako, gauza batzuk krisian daudelako, hainbat bide berpentsatu beharrean gaudelako, eta barrez. Eta bereziki, urbiako lainopean ari garena da ikusten belaunaldi berrien, belaunaldi gogoeta bat, ez da? Belaunaldi berrien atxikimendu modalitatea desberdina dela, eta nire belaunaldiarekiko, beste erabatera lotzen zaizkiola gaur egungo gazteak oroar, gauzei, zapping gehiago egiten dutela bizitzan gauzetan, eta bar. Eta bestetik, belaunaldi berri horrek nekezago duela amets bide, amets lehia, amets borroka honen protagonista sentitzea. Guri baino nekezagoa zaio, normala da moduan, ziklo nekeagatik, belaunaldi berri honi, lehia honen, amets honen protagonista sentitzea. Orduan, koiuntura honetan, eta barkatu hain modu nabardura gutxikekin azaldu badut, hau, etorkizunean baditu desafioak, nik uste arlo askotan, ez da, hezkuntzarena errazaki pasatzen dugu, baina nik uste euskal hezkuntza berriz ere galdaran egosi behar dugula, eta berpentsatu egin behar dugula, uste dut D eredua ez dela garaipen bat, ez gabiltza ondo, D eredu honekin, ez dakit esan D ereduarekin, edo D eredu honekin, baina ez da ari nahi genituzken frutuak ematen, eta, hezkuntzak asko dauka pentsatzeko, unibertsitateen ere galdetu beharko genuke ondo goazen, edo sortu beharko genuken beste unibertsitate dispositibo bat, edo batzuk, edo ez. Gauza bera, edabideetan, nik uste edabideetan, Euskal Telebistak, pisua galdu duela argi dagoela, eta edabide gintza behar bada berpentsatu beharko genukela beste eskema batekin, beste dibujo batekin, behar bada eskualdetetik hasi behar dugu pentsatzen, eta ez bakarrik naziotik, eta hainbat gauza adarrazko ditugu berpentsatzeko, eta hoien artean, kokatu nahiko nuke hau, gaur garrantzi berezia emango dioguna, eta gai areala dugu, uste dugu gai hau zentrala eta funtsezkoa izatera datorrela, baina horrek ez du esan nahi beste adar batzuk gutxiesten ditugunik, eta nik uste Mikelek jarri dituen nolait 3 laukirekin osatzen den lauko horretan, gazteak, aur eta gazteak eta helduak, hezkuntza lan mundua, eta nolait aisialdia, teknologia eta guzti horretan kokapen berezi hartzen duela gai honek, ez? Orduan, botako ditut lau ideia, nolabait lau gogo eta labur lan eremua egin beharko genukenaren arrazoi bidea kokatzeko. Lehenbizikoa, eta behar bada ulertzen errezena eta arrazoi bide zentrala izan litekena. Eta da, egiten ari garen ibilbide honetan, momentuntan horma nagusi bat daukagu, ez da horma bakarra, baina bai nagusia sendoa eta solidoa, eta da lan eremua. Nabardura esan dezakegu,
60 urtetan ikastoren sorreratik hasi, eta bereziki azken 50 urtetan baliabide sendoak jarri ditugula, eta gizarte moduan inbertsio handia egin dugula hezkuntza euskalduntzen. Bai? Eta hor, 60 gutxienez 40 urtetako inbertsio sendoa eginda gero, nolabait eta nabarduraz jantzita ere masiboki lortzen ari garela belaunaldiak euskalduntzea, eta euskalduntutako belaunaldi horiek aurkitzen dute oraindik masiboki dela erdelduna eta erdelduntzailea lan eremua. Uste dut, masiboki hitzak bi kasutan ondo erabilita daudela, nahiz eta nabardurak beharko lituzten, baina lan eremua masiboki da erdelduna, bai? Eta hezkuntzatik masiboki euskalduntzen ari gara haur eta gazteak, ez? Uste dut, begibistakoa dela, nolabait hor dagoen etena, eta hortik sortzen dela gogoeta bat nahiko erreza, ez? Nahiko erreza dela horretara iristea, ez da? Eta da, honi heldu behar diogu, eta hau apustu instituzional bada, eta belaunaldi apustu bada, ez da? Eta gainera, nolabait honi heltzen ez badiogu, urrubiako lainopea, benetako lainope gandu eta zirimiri bihurtuko zaigu, eta berra zaparra da ere, bai, ez da? Oso momentu delikatuan gaudela esateko zantzuak nik uste badirela desente, hemen ezin dugu horretan luzatu, baina Kikek bere hitzaldi batean ondo azaltzen zuen, inpas egoera erabiltzen zuen, da uste ondo erabilita dagoen zera bat, alde batetik ezagutza universalizatzeko pausoak eman ditugu, baina bestetik beste indikadore batzuk ari zaizkio esaten, erabilerak hasi dela kurbaren zentzua norabidea aldatzen, eta beste hainbat, arnazguneak ez dakik oso ondo, baina gora ez dute egin, telebista espazioan atzeragoaz, gure kulturgintza ez da beste komunitate batentzat, eta ez gurearentzat ere erreferente egia, baditugu nik uste kezkatzeko motiboak eta unibertsitatean gabiltzanok eta urtero gazte belaunaldi berriak jasotzen ditugunok, badugu talea txiki bat, ez da nolabait, behar bada lagin erabatekoa, baina badugu talea txiki bat ikusteko baita ere gazteengan, guzti hau nola sentitzen den, nola askoz ere legitimatuagoa, gero eta legitimatuagoa sentitzen den, euskararen kontua oso ondo ez doala, eta hau ez doala oso ondo, eta gehiegi eskatzeko moduan ez gaudela sentitzen duten gazteak, ez da? Eta gazteak normalean intuizio fina izaten dute, ez da? Guztet, ari dela percepzioa aldatzen, nora goaz honetan, benetan euskatuko diate, benetan hor badago aldaketa bat, nik uste gizarteak mugimendu honi, ibilbide honi hartzen dion zaporean, ez da? Orduan, erreakzionatzeko gaude eta ni optimista naiz, uste dut badugula gaitasun instituzionala eta gaitasun soziala hau egiteko, ez? Eta nik uste hau dela, lehen kontakizun arrazoi bide hau dela arrazoi bide bat aski sendoa, esatea, baita, 60 urtean, eta 40 urtean nahi baduzu kokatu EAEko erakundeen historian, 40 urtean hau dena inbertitu dugu, izugarri eskatu diogu gizarteari, gurasoi eskatu diogu, irakaslegoari eskatu diogu, jaurlaritzari eskatu diogu, eta bi gauza egin ditzako dugu. Esaten dugu, oker bat izan zela hainbeste inbertitzea eta relaxatu gaitezen, edo eta goazen aurrera. Eta nik uste hau ulertu hizkuntza hau edo arrazoi bide simple hau ulertu dezakela gure klase politikoak, abertzaletatik hasi eta ez abertzaletaraino, oso erreza, transmititzen eta komunikatzen erreza den arrazoi bide bada, eta aurrera bagoaz zertan. Eta nik uste hau, gai hau, bete-betean lehentasunezkoa izan ditekela, lehentasunezkoetako bat izan ditekela, begibistakoa dela eta nahiko erreza dela hau komunikatzea, ez da? Gero datoz arazoak nola eta bar, galdetuko dute gai honetaz gehiegi ez dakitenek, eta barrez. Bueno, nolabait bigarren arrazoi bidea kokatuko nuke gaur egungo euskaldunen karakterizazioan, ez da? Inkestek esaten digute, gaur egun hartzen baditugu euskal hiztunak,
bai, hiztun egokietatik hiztun hartzaileetara, gaur egun euskal hiztun gehienak erdal eremuetan ditugula, bai, eta erdal jatorritik datozela askotan familietatik, ezta? Eta gertatzen ari dela, Bilbon gaudelarik errezago ulertuko da, ezta, fenomeno bat, ez Bilbon bakarrik, Aretxabaletan eta Arrasaten eta Tolosan ikus dezakeguna, eta da, bueno, nik ikasi nuen eskola, euskara eskolan, D ereduan apuntatu nindutelako, edo B ereduan, baina, bueno, eskola bukatu zenean, bai, derrigortasun hori bukatu zitzaidan, euskara gogoratzen dut, eskolan ikasi behar izan nuen hizkuntza hori bezala, badakit gutxi gara bera, bueno, gero eta okerrago, eskolaia orain dela 7 urte bukatu nuen, eta, bueno, hori oso euskaldun, gaur egun oso euskaldun tipikoa da, ez da? Familian ez dut erabiltzen, kuadrilan ez dut erabiltzen, lanean ez dut erabiltzen, eta, bueno, euskara bihurtu zait, eskolan ikasiarazi zidaten hizkuntza hura, ez da? Oso zabaldua den figura bat, ez da? Hemen dagoen lagun batek esate zidan, ez da, irudikatu lortzen badugu sistemikoki, ez da, persona horrek esatea, bueno, eskolan ikasi nuen, ez dut erabiltzen familian, ez dut erabiltzen lanean, baina ara non, lanean, familian eta kuadrilan, markatu, baina ara non, lanean, bai, baduen euskarak leku bat, eta badudan lanean, bai, ez dakize departamentutan, ez dakize arlotan, ez dakize bileretan, kontaktu bat euskararekin. Bai? Eta nolait, engarrasatzen zaidan, eskolan ikasi nuen euskara hori, lanean ere, ez da? Eta esaten zidan, horietako askok, hor ikusiko dute engantxe bakarra, nolait, euskararen zirkulua bere bizitzan osatzen hasteko, ez da? Ikasi nuen, lanean ere badut, ba, igual hortik animatuko naiz aurrari ere egitera, edo, bai? Edo igual ez naiz animatuko aurrari egitera. Familian atxikiko diote gaztelerari, ez da? Baina badut euskararekin kontaktu bat. Lanean, eta bai, ez da izan iraganeko hizkuntza hori, eta besteak beste, segurazko hori izango delako bide bakarra, gizon edo emakume horren seme-alabek esan ez dezaten, zer ari zaizkit niri saltzen, D ereduan euskarara behartuz. Nire gurasoek ere gontziran D ereduan. Eta ez dira zertarako balio izan, ez dute egiten, ez etxean, ez familian, ez lanean. Ze motor saldu nahi diazue. Orduan, nik uste hortik ere badugula beste arrazoi bide bat, gai honi serio heltzeko, ez? Hirugarrena, nik deituko nioke antolagarritasuna. Nik uste edozein hizkuntza politikatan, edozein politikatan, erreza da desideratunak botatzea, hau lortu beharko genuke, bestea egin beharko nuke, baina urrengo baldera da, hau zenbateraino da instituzionalki egingarria eta antolagarria. Eta nik uste, lan esparruan euskara sustatzearen antolagarritasunak, eskala batean ez dagoela oso behean. Bai? Esko zailagoa, irutze zait, familia transmisioa sustatu behar dugu. Edo hizkuntza ohiturak aldatzea sustatu behar dugu kuadriletan. Edo ez dakiz zer jendea interneten euskaraz nabigatzera bultzatu behar dugu. Ja. Nik 20 urteko semeak ditut eta euskara sustatzea, berai, sustatzea, euskaraz nabigatzea interneten, hori oso desideratu interesgarria da, baina askoz, esan dut, uste dut egin behar dugula, eta gauza asko, eta kulturgintzan ez, baina esan dut, zailagoa dela, zenbait gauza antolagarri eta instituzioetatik sustagarri bihurtzea beste gauza batzuk baino. Hezkuntza oso antolagarria da. Bai? Hau ez dugu, lan eremua ez da, hezkuntza bezanea antolagarria, baina bai nahiko antolagarria. Egin dezakegu instituzionalki hau sustatu liteke, bultza liteke, araua jar litezke, dirua jar liteke, euskara teknikari batalloia zabaldu liteke, hau antolatu liteke, ez da? Beste gauza batzuk baino, behar errezago, ez? Eta hirugarren arrazoi bidea izan liteke belaunaldi gogoetan, lehen egiten hasi nahi zen belaunaldi gogoeta horretan kokatuta, ez da? Uste dut, guk gaur egungo euskal gile aktibook, segurazko hemen gauden gehienok sentitzen gara, nolabait esan da, hitz hau erabili eta euskal gile, ez da? Euskal zale bakarrik, baizik eta euskararen mundua egiten ari garenok, ez? Bai gaur egungo euskal gile eta euskal zaleok, eta bai bereziki belaunaldi berriek behar dute bizio bat, bai? Sarritan esaten dut,
estrategia hitz egiten dugu asko, baina estrategia bizioaren alaba izaten da. Eta ekintzak estrategiaren alaba, beraz, ekintzak bizioaren biloba, ez da? Nora goaz, ez? Non dago aizkorriko tontorra, ez? Lainopean baldin bagaude, arantz da, benetan aurrera goaz, ez goaz, ez? Hori behar izaten du, mendizaleak, eta edozein ekimen kolektibo funtsatu, ez? Eta nik uste honek, beste gauza batzuekin batera, eman diezaiokela bai gure belaunaldiari eta bereziki belaunaldi berri bati bizioaren zentzua, ez da? Esatea, gure gurasoek eskola egin zuten, guri dagokiu lana konkistatzea, ez? Oso modu nabargabean esan da, ze hasita gaude eta hau belaunaldi guztien lana da eta mila gauza, ez da? Baina ematea Urbiako lainopean argitze bat, ematea kontakizun bat, ez da? Kontakizuna hortaragoaz, ez? Lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, ez da? Izan liteke, nolabait, belaunaldi kontakizun bat gai honetan, ez da? Bueno, pixkat, guzti honen ondoren, arrazoi bideak hauek eta gehiago izan litezke, baina nik irudikatu izan dut nire burua, bueno, demagun, joan berdekela, ez tekize batzordek bialdu hauelako Podemoseko zuzendaritzaren gana gai honekin, ez da? Sendo sentitzen naiz. Zatea, behitu relatoa, nondik gatozen, non gaude, aurreragoaz, atzeragoaz. Hori, bai, hau, uste dut saldu dezeiok egula ia edon hori, bai, relato hau, ez da? Honen beharra justifikatzeko eta apustu politiko honen sendotatzuna oinarritzeko. Urrengo galdera, segurazko Podemosekoak edo dana alakoak egingo ligukena izango litzateke. Ja, baina hau, nola? Osea, hau egin liteke? Osea, masiboki, pausuz pauso jakina eta markaden poderioz, baino masiboki lan mundua euskalduntzeko latua sortu. Hau nunbait egin da, osea, egin liteke, teknikoki, ez da? Eta, bueno, nik uste hor datorla gure bigarren erantzuna, ez? Bai, teknikoki egiten, hau badakigu, apaltasunez, eta segurazko hobetu beharko ditugu metodologiak, baina gain dela 25 urte hasi ziren elaikoak, gehiago, bai, eta 20 urte daramagu ja ez plan pilotuekin, baizik eta milioika euro gastatzen honetan, enpresa askotan, batzuk oso sendoak, eta hemen dago kafeko Jose, eta hemen daude beste jende pila bat, ez da, orduan, hau egin liteke, eta hau egiten teknikoki badakigu edo gai izango gara hau egiteko, ez? Eta badaukagu batalioi bat hau egiteko modukoa, ez da? Orduan, pixkat hori esan da gero, saiatuko naiz kolore batzuk ematen, etorkizunean egin dezakegun amets edo bizio honi, aurretik esan behar dut, irakurri duala hizkuntza politikako sailordetzak prestatzen ari den txostena, eta hemen ezin dut hortaz ezer esan, ari egokia aurkeztea, eta, bueno, oso gustora sentitzen naizela, sentitzen dudalako. Norabide berean goazela, eta guk hemen gauzak esatea erreza da, baina nik uste honek gobernu politika bat izan beharko lukela ezer izatekotan, eta uste dut horruntz goazela, eta poz handiz esan nahi dut, iruditzen zaidala bide honean egindako gogoeta eta txostena dela, ez? Beraz, ez natorrela hemen edo ez gatozela zer egin behar den esatera, baizik eta martxan dagoen egitasmo bati, behar bada, kolore batzuk edo jartzen saiatzera, o gehienez ere akululan txiki bat egitera, ez? Lehen gogoeta da, uste dudala, uste dugula, hau serio hartzeak munta handiko artikulazio bat eskatuko digula, eta behar bada euskalgintzan inoiz egin dugun artikulazio lanik handiena eskatuko digula gauza hau ondo egiteak, ez? Ateatzen zaizkit 5 puntu, zeren artean artikulazioa, batetik esparru handiko gure erakunde publikoak, bai, Jaurlaritza, diputazioak, Nafarroko gobernua, iparraldeko elkargoa, eta bueno, bai, esparru handiko gure zerak, erakunde publikoak, bigarrena tokiko gure erakunde publikoak, dut hemen udalen papera garrantzitsua izan litekela, hirugarrena tokiko euskara elkarteak edo tokiko euskararen mugimendua, tokiko euskararen mugimenduaren
tresnak. Laugarrenik, nazio esparruko euskalgintza sozial edo gizarte ekimeneko euskalgintza sozialaren sare osoa, euskaltzaindiatik hasi, eta nolabait euskalduntza alfabetatzetik segi, hezkuntzatik, eta kontseiluan biltzen den magma osoa, eta bosgarrenik beso teknikoa. Beso teknikoko ordezkari kualifikatuak hementxe ditugu gela honetan, ezta? Simplifikatu nezaken hirutan, simplifikatu nezaken erakunde publikoak, gizarte mugimendua eta beso teknikoa, baina nahi izan dut atxiki bostekoa, zergatik bereizi nahi izan ditu dalako esparru handiko erakundeak eta tokikoak, eta esparru handiko euskaltzale tasun antolatua edo euskararen azpiegitura sozialak, sozial instituzionalak, eta tokiko euskaltzale mugimendua. Zergatik, uste dudalako mugimendu hau arrakastatzua izan litekela, 3 minutu bakarrik, ene bada, benetan? Bale, markatu, azkar joango naiz. Goitik eta betik elikatzen baldin badugu, bai? Uste dut, goitik berako izan behar duela, arautzea, sustatzea, dirua, gauza asko, bai? Erramonek esan duen bezala, goitik bera etorri behar dute, baina behetik gorakotasunak asko funtzionatzen du arlo honetan, ezta? Adibideak jartzea nahi nuen, baina gaur ez dit emango denbora segura asko, ezta? Zer eskatu dizugu Eusko Jaurlaritzari? Bereiek ustot aintzat dutela karrilau eta bereiek esango dute, baina nik irudikatzen dut, behin aipatu nuen Guggenheim edo AHT bat, eta niz esan bereziki ez Guggenheim da ez AHT-aren suporterra, ezta? Baina esan nahi dut, erakunde batek erabakitzen duenean, kultur politika guztiak ondo daude eta jarraitu behar dugu kultur politika guztiak egiten, baina hemen Guggenheim egin behar dugu, eta Guggenheimek eskatzen du berariazko inbertsio bat, beste inbertsio guztiak ukituko dituena, ez dituena, baina honekin serio goaz, edo AHT bat, abiadura handiko tren bat, ez? Ez du esan nahi beste garraio bideak hobetuko ez direnik eta errepideak zainduko ez ditugunik, baina AHTA belaunaldi arteko apustu estrategiko bada gobernu baten, ez da? Nik horrelako zerbait irudikatzen dut. Uste dut hemen egin behar dugun apustua, sendoa izan leitekela, izan beharko lukela, hori bat. Eta bigarrena honek uste dut eskatuko duela akordio politiko sendo xamar bat. Eta uste dut hori egiteko moduan gaudela. Ikutu zait, diskurso aldetik, transversalitate aldetik, gero eta sendoago gaudela, beste aro batera pasadela euskal politika dona dakizuen moduan borroka armatuaren bukaerarekin. Oraindik ez gaela oso kontziente horrek dakarkizkigun baldintza eta aukera berriez bereziki gai honetan eta gai hauetan, eta barrez. Orduan, esan nahi nuen udalak zertan ikusten dituan, tokikoa zertan ikusten dituan beso teknikoa, baina aurrera denbora gutxiekin gabiltzan ez, saltu egingo dut, ezta? Hemen pixka bat Mikelek esan duen moduan, sektora ezberdina daude, langile publikoak daude, industria dago, zerbitzu enpresa daude, merkataritza enpresa daude, nik uste hor Jaurlaritzare ari dela sektoreak ikusten, bai gune geografiko indargune batzuk, gune geografiko batzuk hautatzen eta bar, uste dut oroar hori dela bidea. Nik hemen insistituko nuke, ez da, momentu batean, igual, Mikel oso diplomatikoa esan da, eta administrazioan bagabiltza, eta, bagabiltza bai, baino ez, segura asko, hau ez da ritmoa. Nik uste, gizarte honek esan behar duela, ertzantzan, osakidetzan, bada garaia, ez da, pausoak sendoago emateko, ez da. Hemen, nire lagun batek, justu prozesu horietan, eta bilen lagun batek joan jok galdetu ziren behin, ez dakit administrazioko zehadarretan, ez da? Galdetu ziren, zuek orain duzuen euskara maila, ingles maila izango bazenute, eta ingles maila horrekin, hau da, duzuen euskararen mailaren pareko ingles maila horrekin, bialduko bazintuzte Londresera administrazioan lan egitera, zenbat hilabetetan jarriko zinatekete, inglesez lan egiten. Eta erantzuna da, hilabete gutxitan. Beraz, zertan ari gara? Nik uste,
eta ez da kritikatzeagatik, eta nire aldartea uste dut dela olain arte egin duguna bikain eta guazen aurrera, ez dugu atzera begiratu beharri. Baina uste dut gai garela eta behar dugula ja beste ritmo batzuk eskatzea administrazioan, bereziki langile publikoen multzoan, eta hortik irabaz dezakegula baita ere sinesgarritasuna gauzak planteatzeko industrian, merkataritzan eta zerbitzuetan. Uste dut kontakizun bat sortu behar dugula, kontakizun bat aski sendoa eta aski malgua sensibilitate desberdinetako euskaldunengana iristeko, sensibilitate politiko desberdinetara iristeko gai honekin. Zer ari garen eta zer egin nahi dugu. Uste dut, kontakizun horretarako tresnak baditugula. Eta egodek erakusten digula, lasa ibiltzeko euskararen onarpen maila gizartean sendoa dela, eta badaukagula non zapaldu, eta badaukagula diskursoa egokitzeko gaitasuna egin behar dugun horretara, ez da? Uste dut, antigorputzak sortzeaz ere adi egon behar dugula, eta sort daitezkela, baina iruditzen zait, arlo honetan egin daitezkela gauzak, antigorputz gutxi sortzeko moduan. Logikoago iruditzen zait, antigorputzak sortzea hezkuntzan, eta guraso batek esatea, nik nire seme-alabaren hezkuntza eredua aukeratzeko eskubidea nahi dut, eta nahi dut A ereduaren eskubidea mantendu dadin. Eta behar da hor, gurasoaren hautaketa eskubidea bortxatzea, bortxatuagoa da, esatea baino, hezkuntzan, masiboki, euskara sustatugu, lanean euskara sustatzen ari gara, baina ez gara esaten eunekoen euskaraz egin beharko duzunik. Norbait ibili bada euskarako lan prozesuetan, o lan plangintzetan, enpresa batean, badaki, orain esango dudan moduan, abiatzen dela printzipio hauetatik, gutxi gora bela esan da. Bat, erabilera ardatz. Ez gara ari eskatzen tituluak, edo mailak, edo nagusiki, erabilera ardatz, gero jakina horrek ekarriko du ezagutzaren mailaketa. Bigarrena, euskaldunak protagonista. Ez gara eskatzen ari mundu guztiari hasieratik gauza bera, oso progresiboak dira plangintza hauek, adostasuna jartzen dute erdigunean, eta borondatezkotasuna hartzen dute ardatz. Eta gero dauka izaera metodikoa, neurtua eta ebaluatua. Norbait egon baldin bada, ez dakit, Fagorreko, edo Kafeko, edo ez dakit nungo euskara planetan, eta ja 20 urte daramatzate, badaki ez duela antikuerpo gehiegi sortzen. Bortxatu baino gehiago egiten duelako, tira, borondateak eraiki, borondate horien gainean pausoak eman, hortik doazelako, eta iruditzen zaidalako egin dezakegula hau, gutxi gehiago, eta hemen kasuan kasu nabartu beharko litzateke, ez da bera osakidetza edo Fagor, baina egin dezakegula hau antikuerpoak gutxi sortuz eta sortzen direnak modu egokian bideratuz. Uste dut honek eskatzen digula denoi gogo eta zabalagoa, lehen esan dugu moduan ez da euskara plana bakarri, baizik eta enpresei agertu behar diegu hizkuntza kudeak eta konplexu bat egitera deituta daudela hemendik aurrera. Euskal enpresa guztiak, segurazko munduko enpresa asko, baina munduko enpresa asko bai, baina euskal enpresa gehienak hizkuntza kudeak eta konplexu bat egitera deituta gaude, eta mezua, obviamente, ez da euskaraz eta kito, edo ez da Quebecoko lagunak esan duen moduan, euneko eunik ez du hemen inor gutxik amesten du, ari gara esaten metodikoki, modu neurtuan eta modu ebaluatuan, hizkuntza planak garatzea, modu gero eta masibo eta antolatuagoan, ez da? Honek eskatuko diguri baita guri diskursoa fintzea, gure euskal zaletasuna 21. mendeko 2. eta 3. hamarkadara egokitzea, ez bakarrik malgutasunean, biguntasunean, baita ere, malgutasun horren barruan, asertibitate puntu batean, ez da? Eta momentu batzuetan iristen da heldutasun bat, zenbait jenderi esateko, nik ikasi nuen zure hizkuntza, barneratu dut zure hizkuntza, erabiltzen dut zure hizkuntza, maite dut zure hizkuntza. Eta horri esker, zuk nirekin zure hizkuntza komunikatu zaitezke. Bale, ados. Venga, hasi zu ere. Ez? Hasi zu ere? Pasa dira 20 urte. Osa, momentu batzutan, iritsi gaitezke segunetan, momentutan, gure diskursoa malguagoa edo asertiboagoa egitera, ez da? Eta hemen zera dagoena, ez da?
guk hizkuntza asko ditugu, eta hizkuntza asko erabiliko ditugu. Eleaniztuna gara, ez da tolerantea gara. Baina Euskarak lur hau bakarrik du. Funtzioak betetzeko. Funtzio nagusi batzuk betetzeko. Eta, ja, bukatzea, azken, bueno, beste teknikoa zaipatu nahi nuen, zaindu behar dugu gure beste teknikoa. Hemen daude teknikari batzuk, teknikari hauek importanteak dira. Behar bada Euskararen prozesurako dauden teknikariek importanteenak, enpresa hauetan ditugun teknikari balioan iztunak dira, zaindu behar ditugu, prezioak, baldintzak, lehiak, hori bat, arrobia sortu behar dugu, ze honek eskatuko du jende asko den lan gaitasuna, eta uste dut arrobia makaltzen ari zaigula, zaintu euskal teknikarien arrobia, eta bukatzeko, anekdota, ez da? Oin dela 22 urte, ni MCC korporazioaren erdigunea kudeatzen duen MCC SECOP, hau da, zentro korporatiboan sartu nintzen Euskara plana zertzera, ez da? Martxan jartzera, ez da? Lehen galdera zergatik sartu zen MCC zentro korporatiboa eta Fagor eta Kopresi eta bar Euskara planetan. Eta azten zela pentsatzen, AED, Arrasate Euskaldun dezagun, Euskara elkartea, Euskalan elkartea sortu zuen, Euskalan elkartean zebilen Mikel Ezamiz gero zebilizena, hau da, Euskara elkarte batek, bai, eragina izan zuen AED-ren eta Fagorren prozesu guzti honetan, bai? Eta gero Eusko Jaurlaritzan egon ziren, Eusko Jaurlaritzaren harrera onak ere lagundu ziren, jendeak bultzak ez etorren azpitik, hau da, oso unibertso aberatza dugu, eta unibertso horietako tekla guztiak batera aktibetu bat behar ditugu, nahi badugu, Azpeitiko, ez dakize, enpresa, erdera utzean, zer egiten dugu? Azpeitin zen mugitzen da, udala, bestea, Jaurlaritza, Azpeitiko euskaltzaleak, osea, dena daukagu gure artean, eta inoiz ez dugu orain arte dugun elkarrekiko errespetua eta elkarrekin lan egiteko borondatea. Aktibatzen baldin bagara uste dut gauza asko ditzakegula 20 urtetan arlo honetan, eta bukatzen dut anekdota honekin, ez da? Barkatu. Eta da, bueno, sartzen zara, ikusten duzu, zure euskaltzale zera, hainbat eskema erantzi behar dituzula MCC-en funtzionatzeko. Eta han zegoen, gehienak zeuden ziren goi mailako teknikariak, MCC-ko ejekutibo guztiak, eta haien sekretaria, odiazkari, gehienak emakumeak, ez da? Nola egiten dut hau bat, Euskararen kontrakoa, bestea bai, baina gehienak epelak, pare bat euskaltzaleak, nola gestionatzen dut hau, nola azten naiz borondateak eraikitzen, eta borondate prekario horien gainean atzera ezinak izango diren pausuak eraikitzen. Hori da bidea, ez? Eta orduan sortu berri zen enpresa hauetako batek esan zidan. Bueno, enpresa honetan ikusiko dugu, momentu zirula on gaude, baina gauza bat esaten duztat. Euskal Herrixak etorkizuna bajaukek, enpresa honek etorkizuna jaukek. Ze Euskal Herrixak etorkizuna bajaukek izengok euskeriek etorkizuna daukelako. Eta euskeriek etorkizuna bajaukek, enpresa honek etorkizuna jaukek, ez? Eta bestetik, lehengo astean galdetu nion MCC-ko administrazio kontseilua izango litzateken batzordi iraunkorraren gure unibertsitateko ordezkariari, eta esan nion, ze hizkuntzetan zabitze batzordi iraunkorrian, eta zausten euskaraz. MCC osoko administrazio kontseilua, euskaraz egiten ditu bilerak, eta ala banatzen dira txostenak. Orduan, bueno, bukatu dut.